Gernika Lumoko udalak gaz sistemadun 5 ibilgailu berriren aurkezpena egin du Pasilekuan. Kale eta auzoetako mantentze brigada mugikorrak hemendik aurrera garraio bidezko gaz natural sistema erabiltzen duen 5 ibilgailu hauek erabiliko ditu. Udaleraikin espaloizein kaletako mantentze lanetarako erabiliko dira ibilgailuok. Teknikoki bat bumper deritzona da, beste bat minifurgoia, 2 brigada ibilgailu eta kutxa aldagarridun Luma kamioia izenekoa. Konbustioko sistemadun ibilgailuek baino gutxiago kutsatzen dute hauek. Ibilgailu berri hauek karbono dioxido igortzea 24an murrizten dute eta nitrogeno oxidoaren murriztea 85%koa da. Material partikulatuen igortzea ere 85%an jaisten da. Kutsadura akustikoa ere 150%an murrizten da sistema honen bitartez. 500 kilometroko autonomia dute ibilgailuok eta gaza berkargatzeko sistema. Ingurugiroari egiten zaion kaltea murriztaldera, iraunkortasuna eta ingurugiro politika eraginkor bat lortu nahi du Gernika Lumoko udalak sistema berri honekin, eta udal emakida edo kontzesio bidez kanpo enpresa baten makineria erabiliko du Gernika Lumoko brigada taldeak. Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkate jaunak azpimarratu du, azken urteetan egin bezala, orain ere sistema berri honekin foru hiribildua bai, erdigunea bai, baina periferia ere kontutan hartzen dela, iraunkortasunaren alde eginez eta auzoetako garbitasuna eta mantenimendua ere kontutan hartuz.